Bueno, maiatzaren 28 izango diren udal eta batzar nagusietarako mahaietarako kideak izendatzeko zozketa egin behar da. Eta udalerrian egongo diren hauteskunde mahaien zenbatekoa 17koa izango da. Hauteskunde araubide orokorrari buruzko 26. artikuluak xedatutakoari jarraiki, maiatzaren 28 izango diren hauteskunde direla eta udalerrian izango diren hauteskunde mahaietako kideak izendatzeko zozketa publikoari ekingo dio. Horretarako, hauteskunde mahaietako kideak modu aleatorioan aukeratzen dituen aplikazio informatikoaz baliatuta zozketa egingo da. Nahi norbaitek, sakatu. La sesión es en actividad.